Bueno, va, bai, ez da, no? Bai, venga, animo. Azteko hori, mila esker denoi, hona etortzagatik, eta eguerdi hon. Hementxe gaude Ainhoa Zabalo, Lezoko alkatea, eta ni Ainhoa Etxaurrendieta San Marko Mankomunitateko lehendakaria. Prentxaurreko honetan, duela bizpeiru aste, Gipuzkoako 34 alkatek, atezatekoaren aldeko apostua egiten zutela iragarri eta gero, sortutako erreakzioak aztertu nahi ditugu. Uste dugu eragile batzuk bazterrak nahasten ari direla, eta komenigarria dela, gaiari behar bezala heltzea eta zurrunbilo mediatiko eta titular batzuen atzean, benetan zer dagoen azaltzea. Jarrera horiek ez dutelako, ez hanka, ez bururik. Decía que en la rueda de prensa de hoy queremos hacer una valoración de las reacciones que ha provocado el anuncio que realizamos a finales de febrero por parte de 34 alcaldes de Gipuzkoa, que apostaban por el atezate para hacer frente al problema de las basuras. Veremos cómo detrás de los titulares de prensa y el rifirrafe mediático no hay más que sinsentidos y ganas de enturbiar el debate político a toda costa. Lehendabizi... Lehendabizi, Deniz Itxasoren hitzak ekarri nahi ditugu. Itxaso, PSEko hondakinen arduraduna da, eta aste honetan, komunikabide batetik bestera paseatu da esanez, Bilduko alkateek hartutako erabakia hondamendira eramango gintuela, eta errauskailuak ez daukala alternatibarik. Baina lotxa behar da hori esateko, Deniz. Orain dela urte gutxi arte, Berria egunkarian egindako elkarrizketa batean, justu kontrakoa gogo biziz adierazten zenuen. Non dago zure sinesgarritasuna? Zer gertatu da urte hauetan horrelako aldaketa politikoa eragiteko? Azalpenak exigitzen dizkizugu. Pero el cambio de chaqueta no ha sido solo una opción personal de Deniz Itxaso, ya que por aquellas épocas el mismo Don Elorza se dedicaba a dar lecciones al PNV sobre reciclaje selectivo e incineración. ¿Qué ha ocurrido para que aquellas firmas convicciones se tornaran en fe ciega hacia la incineradora? Exigimos una explicación. Izan ere, Euskal Herritik kanpo, batez ere Katalunian, Galizan eta Andaluzian, atezatekoaren aldeko jarrerak egunetik egunera gero eta gehiago dira. Hemen, atezatekoa kriminalizatzen ari diren bitartean, hondakinen arazoa lasai aztertzeko denbora hartzeko gai direnak gauzak ongi egitea aukeratzen dute, Gipuzkoako 34 herri hauek egin duten moduan. Cuando es el sentido común el que se impone a los intereses partidistas y cuando el objetivo no es criminalizar a toda costa al adversario político, los responsables institucionales no dudan en elegir el atezate como el mejor sistema de recogida selectiva, tal y como está haciendo Bildu. Baina, 34 alkateen erabakiaren aurrean, gehien zoraibatu den alderdia, EAJ izan da. EAJak bere betiko jarrera aldatu omen du, eta Bilduri galdetegiak exigitzen hasi da. Lotxa behar da, Markel Olano jauna. EAJek kudeak eta lanetan inoiz egiten ez duena, beste horiek exigitzea ez alda hipokresia hutsa. Goazen aztertzera, ea zein izan den EAJaren praktika politikoa azkeneko urteotan. Zeren eta hamarnaka izan dira herri mugimenduak egin dituen galdeketa eskaerak edo galdeketak, eta beti EAJek ezetzarekin erantzun izan du. Eta ez hori bakarrik, askotan, ertzaintza ere bidali izan du, galdeketa eskatzen ari ziren herritarrak oldartzeko. En primer lugar, queremos recordar la consulta popular que precisamente con el tema de la incineradora se quería realizar en la comarca de Txingudi y en la que el PNV hizo todo lo posible para que no se realizara. Hasta el Ararteko recriminó esta actitud obstruccionista de la participación ciudadana del PNV. ¿Qué ha cambiado para que lo que entonces era una aberración ahora sea totalmente necesario? Exigimos una explicación. Eta errauskailuarekin jarraituz, hor daude herri mugimenduak Zubietako errauskailua ez egiteko eta hondakinen lege bat eskatzeko bildutako 35.000 sinadura. Zer egin zuen orduan EAJek? Kasorik ez. Aurpegia behar da
herri galdeketak eskatzeko, justu, gai berdinekin milaka sinadura horiek aintzat ez hartzeko gai ez dena. Eta ez hori bakarrik, gogoratu behar da, Usurbilek ezetz esan ziola errauskailuari galdeketa batean. Baina EAJek gaur egun errauskailua bertan jarri behar dela jarraitzen du esaten. EAJek Usurbilen errespetatzen ez duena, ez du errespetatuko ez Debagoienan, ez Arautzen, ez inon. Y centrándonos en Markel Olano, se hace necesario recordar su práctica política habitual cuando era diputado general. Por ejemplo, es conocida su posición contraria a la consulta popular en torno al puerto exterior de Pasaya. Si el PNV se hubiera reconvertido de la noche a la mañana activista político por la democracia participativa, lo que debería haber hecho antes de pedir consultas en otros ámbitos es retirar su apoyo al puerto exterior de Pasaya, por la fuerte oposición que suscita. Y si no lo ha hecho, ¿qué motivo van a tener los habitantes de Zarauz o de Debagoiena para creerse que el señor Olano va a respetar su palabra cuando nunca en su vida ha hecho caso de la voluntad ciudadana? Absolutamente ningún motivo, más bien todo lo contrario. Esan bezala, EAJaren historian zehar asko eta asko izan dira herri galdeketei jarritako oztopoak eta trabak. Eta herri mugimenduak galdeketa bat burutzea lortu duenean, sekulan ez ditu emaitzak errespetatu. EAJak beti alderdien interesak jarri ditu aurretik. Eta herriz herri galdeketak eskatzen ari denean, hori da injustu orain egiten ari dena. Berdin, Pasaiako portuarekin edo errauskailuarekin. EAJ eta PSEek beti herritarren interesen aurretik eraikuntzako sektoren lobiak babestu dituzte. Hori da, eta ez besterik, prentxaurreko honetan argi eta garbi ikusi dugun Denis Itxaso eta Markel Olanoren jarrera aldaketaren arrazoia. Baina Gipuzkoako jendartea aspaldi jabetu zen jokabide honetaz. Azkeneko bi hauteskundetan ikusi den bezala. Da igual que sea el puerto de Pasaya o la incineradora de Zubieta. El PNV y el PSE siempre se han posicionado del lado de las grandes constructoras. Como hemos visto y comprobado en esta rueda de prensa, tanto Markel Olano como Denis Itxaso cambian de opinión como de chaqueta con tal de posicionarse del lado del lobby de las constructoras, nunca de los intereses del pueblo. Pero si se piensan que la sociedad guipuzcoana no se ha dado cuenta de todo ello, están muy equivocados, como se ha podido ver en las dos últimas citas electorales. Bilduk, ordea, gauzak egiteko beste estiloa ekarri du, Gipuzkoako erakundeen kudeaketan hasi zenetik. Gardentasunean eta parte hartzean oinarrituta. Bilduk beti herritarren interesak defendatuko ditu. Eta horrela frogatu dugu udal gobernuetan daramatzagun 9 hilabete hauetan. Hondakinen kudeaketaren aurrean, Bilduk bere herri programetan errauskailuari alternatibak bilatzeko konpromisoa hartu zuen. Arestian aipatu dugun zurrunbilo mediatikoa alde batera uzten badugu eta datuak mai gainean jartzen baditugu, atezatekoa da gaur egun errauskailua eraikitzea ez Zubietan eta ez inon saiesten duen alternatiba bakarra. Batzuek 5. edukiontzia jartzen dute eredu moduan, baino datuak hor daude. Gipuzkoan adibide batzuk ditugu eta birziklapen tasak igotzeko ez du balio izan. Eta atezateko ezartzeko prozesuak behar bezala egingo ditugu. Usurbil, Hernani, Antzola eta Oiartzunek egin bezala 34 herri horietan prozesu parte hartzaileak jarriko ditugu martxan. Inork ez dezala inongo zalantzarik izan, Bilduk herritar guztien kezkak eta zalantzak argituko dituela eta guztien iritzia kontuan hartuko dugula. Que a nadie le quepa la menor duda que Bildu va a poner en marcha procesos participativos en todos los pueblos en los que se van a poder resolver todas y cada una de las dudas de la ciudadanía. Se van a atender sus quejas y se van a tomar en consideración todas sus opiniones y propuestas. Las experiencias de Usurbil, Hernani, Oiartzun y Antzuola han logrado un gran éxito, tanto de participación ciudadana
como en las tasas de reciclaje. Y en estos cuatro pueblos se ha demostrado que a la hora de hacer las cosas bien, no importan los colores políticos. Si el PSE y el PNV son capaces de dejar a un lado sus intereses partidistas y centrarse en resolver el problema de los residuos urbanos, seguro que podemos empezar a entendernos. Eta aurreko astean esan genuen bezala, Gipuzkoarrok ongi egiten dugu eta demostratzera goaz. Eta gauzak ongi egiten direnean, berdin da alderdi batekoa izan edo bestekoa. Atez atekoa ezarrita dauden lau herrietan ikusi dugun moduan. PSE eta PNV-ri esan nahi diegu, bere interes partidistak alde batera uzteko eta hondakinen arazoari irtenbideak bilatzen hasteko. Eta horrela bada, seguru elkar ulertzen hasiko garela.